Zenideok, erregeetan edo buruzagietan pentsatzean normalean erlazionatzen ditugu boterearekin, indarrarekin edo aberastasunarekin. Horregatik, arritual gaitu gaurko evangelioan topatzen dugun panorama. Jesus jauna guztien den erregea ospatzen dugun igandean, hiltzear dagoen Jesus bat aurkitzen dugu. Naiz eta unibertsoaren erregea izan, naiz eta jaungoikoaren semea izan, sufrimenduz txirotasunez eta ahultasunez beterik dago. Hau da, Jesus gurutz hiltzatua. Nolakoa izango ote da jaunaren irudia. Nolakoa izango ote da jaungoikoaren ikonoa, argazkia. Ba, gurutzean daukagu, Jesus gurutz hiltzatua. Hori da gure jaungoikoaren argazkirik oberena. Gurutzean daukagu maitasunaren froga. Eta gaur guk begiratu ditugu gure bihotzak, begiratu dezakegu gure bizitza. Begiratu aldugu gure ahultasuna bakoitzak berea gaisotasuna egoera ekonomiko larriak familian eh, sortzen diren eztabaidak edo borrokak tristurak depresioak berekoikeriak ez dakit. baina gaur gure ahultasunetan Gure sufrimenduetan ez gaude bakarrik, ez gaude bakarrik. Jesus jauna gurekin dago. Jesus jauna ulertzen gaitu. Eta zergatik, zergatik ulertzen gaitu. Ba, sufrimenduak bizi dituelako. Sufrimenduetan sartu delako. Gu laguntzeko. Horregatik... Gaurko eukaristia berri ona bat da. Gaurko eukaristian ogia. Zerutik etortzen den ogia hartu ahal dugu. Jesus, ogiaren ahultasunean, sartu egin da. Txiloen janarian, eta gaur, ogi hau, Kristoren gorputz hau hartzen badugu jaunaren indarra jaunaren laguntza sentitu ahal dugu gure bizitzan sentitu ahal dugu gure sufrimenduetan